Kaixo, Xabier Usabiaga naiz, eta niretzat bizikleta mundua bera eta norbera ondoen ezagutzeko aukera ematen duen, ba nolabait esatearen tramankulua da. Alde batetik, munduan batera eta bestera ibilita parajeak behar bezala ezagutzeko abiadura egoki ematen duelako, eta bestalde hori guzti eginaz, bai fisikoki eta bai psikologikoki, norberaren parruak ondo ezagutzeko baztertzaile benetan bikaina delako. Norbaitek esan zuen garai batean, zorionera bizikletan azkarrago ailegatzen dela, eta uste dut egia dela. Beraz, badakizue zuek ere. Ni ere bizikletan, bizikleta.